Polonia Euskal Herriko metafora da, hau da, herri katolikoa, bere bi etsai handien artean dagona Alemania eta Rusia, beti zafratua izan dana eta edo gehiegi irakurri dut. Hasieran ez zuen pentsatzen, baina azkenean bai. Azkenean bai, egitearekin bai. Antzaru eta... Hala zere, Poloniako independentia da. Independentia ondia. Bueno, beste bat, zuk hartu duzu, Jan Dabrowski, referentzia guztiz kanpokoak dira eta hola, uste aldezu euskal literaturan gehiegi ari gerala gure buruari begira, eta ez gerala gauza kanpoko personaiak, kanpoko testuinguruak, kanpoko referentzia batzeko. Gure zila, gure zilborrari begira gaude, askotan literaturan. Baina nik kanpotan, beste zibilizazioak ezagutu behar ditut, nire noberetan bat barako Alemania pasatzen dena, beste bat Rumania pasatzen dena, hori Polonia pasatzen da, egian berdu jakin besteak nola bizinian, eta beste haude, Jan Dabrowski hori nik ezagutu dudana, etzen Jan Dabrowski, Josef Dabrowski zen, eta hasierako gauza horiek kontatzen ditu denean, Josef Dabrowski bizitza da, baina gero asmatu dutena sektak eta beste gauzak, eta itzunera bai asmatu dut, eta gero kontatu dut zen, eta itzutzen denean, kotxalet itzutzen da, eta biakatzen da Polonia, eta da, hilabete pasatu nuen Polonia, nandeekin, eta genuen 2 caballos eta tienda de campaña, eta horiekin ibili ginen, eta horrean barrontik ikusten dituzu jendea bizitzen, eta kanbioak ikusten zen telebiziko aldean Gomulkaren garaian ibili ginen, eta bigarren aldean Gireken garaian. Eta hori ikusten da, Gomulkan garaian eman ezagun Polonia etzela gaizkiegi bizi, behintzat bazegoen jatekoa. Eta etorri zen tipo bat, Girek izenekoa, frantxek bat, Frantzian jaiuntalko poloniar bat, komunista, eta harik esan zu aldatu behar da Polonia hori. Nik egin dut Poloniaz Japon berri bat. Eta horrean, hirun eta 50.000 baserikak kendu zituen, kendu bortxaz, baseritik, fabriketan sartzeko, eta fabrikak eraiki, eta fabrikatzen zutena ezin salduz. Eta horrean, frakaso handia izan da, ekonomia frakaso bat izan da, Polonian, komunismo erori baino lehen, baina Girekak egina, Gomulkan garaian, Girekin garaian, jatekoa, etzen derrexak jatera, etzen artitzen, eta oso gaizki jaten zen, baina Gomulkan garaian. Eta horreko gauzak ikusten dira, kontradizioak, kontradizanak eta Polonian. Eta katolizismoaren hori itxura hori pixkat karakatu zeruten zen, eta katolizismo ofiziala da, erakusten da, eta goatzean pasatzen dena, gazteek nola portatzen dian, besteak nola portatzen dian, ikusten duzu beste ez dela moralaren aldetik ez diela ereduak, bat ere.